Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, zenbaki errealak ikusiko ditugu. Ikusten dugunez, hemen zenbaki errealeen eskema bat daukagu. Zer gertatzen da? Zenbaki errealekin matematiketan lan egiten dugun zenbakiak dira. Eta kasu honetan, bi azpimultzotan banatzen dira. Zenbaki arrazionalak eta zenbaki irrazionalak. Zenbaki arrazionalak bi zenbaki osoen arteko zatiki moduan adierazi daiteke. Kasu honetan, zenbaki irrazionalak ez. Zer gertatzen da zenbaki irrazionaletan? Haien adierazpen hamartarra, infinitua eta ez periodikoa da. Kasu honetan, zenbaki irrazionalez hitz egiten dugunean, famatuena edo ezagunena pi zenbakia da. Ze beste zenbaki irrazionalekin lan egiten dugu? Beste zenbaki irrazional bat, erro bi zenbakia da. Gero, zenbaki irrazionaletan sartzen bagara, beste bi azpimota aurkitzen ditugu. Zenbaki osoak eta zenbaki hamartarrak. Zenbaki osoak zatikiaren hondarra 0 da. Beraz, zenbaki arrunt batekin adierazi daiteke. Zenbaki osoen kasuan, esan dugunez, zenbaki arruntetan adierazten dira, baina zer gertatzen da zenbaki arruntak positiboak izan aldira, ala oso negatiboak. Kasu honetan, zenbaki arruntak zeintzuk izango litzateke, adibidez, 2, 4, edozein zenbaki, edo zatiki moduan adierazi daitekenak. Adibidez, 24, zati 6. Baina zer gertatzen da, kasu honetan, zatiki honen zatiketa egiten badugu, hondarra 0 izango litzateke. Kasu honetan, oso negatiboetan, zenbaki arrunten bezalakoak dira, baina kasu honetan negatiboak dira. Kasu honetan, -5, -1000, edozein zenbaki. Eta jartzeagatik jarriko dugu zatiki moduan. 27, zati 9. Bale? Eta horiek izango litzateke zenbaki osoak. Ze beste zenbaki ditugu? Zenbaki hamartarrak. Zenbaki hamartarrak zatiketa moduan edo zatiki moduan adierazi ditzakegu, baina zer gertatzen da? Ez direla zehatzak. Orduan, hondarra ez da 0 izango eta koma eta ondoren zenbakiak izango ditugu. Bi motakoak daude, zehatzak eta periodikoak. Zehatzak izango litzateke adibidez 0,8, hau da, emaitza zehatz bat, koma eta gero. Ez daude infinitu zenbaki, adibidez irrazionaletan gertatzen den moduan edo ikusiko dugunez periodikoetan. Beste adibide bat, adibidez, 1,26, edozein zenbaki. Zer gertatzen da periodikoen kasuan? Periodikoen kasuan, hamartarrak dira, koma eta ondoren zenbakiak daude, baina gertatzen dena da infinitu zenbaki dituztela, baina errepikatzen direnak. Ikusiko dugu, adibidez, 0,3 periodiko. Periodiko adierazten da, baina kasu honetan esan nahi duguna da 0,3 errepikatzen dela infinitura arte. Beste adibide bat, adibidez, 0,83 errepikatzen dela, zer? 83 zenbakia infinitura arte. Kasu honetan, horrela ikusiko genuke. Infinitura arte. Eskema honetan ikusten dugunez, badaude zenbaki mota batzuk letra batekin adierazten ditugunak. Adibidez, errealak, R letrarekin adierazten dira, razionalak Q letrarekin, irrazionalak I letrarekin, osoak Z letrarekin, eta arruntak N letrarekin adierazten ditugu. Hau izan da guztia, gogoratu sare sozialetan eta webgunean jarraitu jakindun.